Gaixo batekin ere hitz egin nahi genuke, ez? Berak nola bizi izan duen koronavirusa ezagutu nahi genuke, dagoeneko zorionez ez dago ospitalean, sendagire jaso duelako asteburuan bertan, ez eta orain etxean dagoen, pneumonia zantzuak baditu eta bere burua zaindu beharko du, bakartua, isolatua, gela baten, alagintzen duelako protokoloak, eta agian pixka zailagoa da, etxean bi aurrere badituelako, ez? Bera, Naiara Senper da, Naiara, egunon? Kaixo, egunon. Zer modu zaude? Ondo nago. Zu bagizu nola kutsatu zinen? Ez, lidaripez, ke ba. Ze hau bere momentuan agian kezkaiturri ere bazen, ez? Nondik etorri zaizun hori, zuk ere beste batzu agian zabalduko zen nirako gaitza edo, baina zuk kutsatu zintuenaren ingurua ezagutza ondo datorrelako, ez? Ez zen nolako jakin nahi bat edo izan, bere momentuan? Neria oso hasieran izan zen, ni hasi nintzen martxoak 6, eta oraindik beitu nimendaron lelena izan nintzen, oraindik ez zegoen, entzuten zan zeo zer, baina oso gutxi. Eta gisa da, ez dutela inor kutsatu, nire lanian inor ez da kutsatu, nire etxean ez da inor kutsatu, eta, ez dakit bitxuak asko maite izan, hau nirekin geratu da. Zerbaitegatik izango, estima hori zerbaitegatik izango dizu. Zu orain zen neurriari zara hartzen, pentsatzen dut gela batean ikusten zaitugu, ospitalera ikusi zintugu, baina orain etxean zaude eta bakartu egongo zarela, eta komeri izango dela, ez etxean moldatzea. Baina ez nago isolatuta logela baten, nila negatibo naiz, orduan bai eurkibia ditut distantziak eta ezin ditut umiak ikutut, senarra, hori distantziak bai, baina beraiekin egoten naiz ni maskaria batekin ibiltzen naiz etxetik eta nire komuna dakat hori bai, ni bakarrik egiten dut lo, baina, salan batzutan elkarrekin egoten gara, beraiek afaltzen dute mai batian, ni beste batian, baina, pixkat elkarrekin egoten gara. Beharra zan. Eta zer esaten dizute umeek, ez? Agian, ez da adinetakoak diren, baina... 13. Bueno, tira, ulertzeko moduan dira, ez? Adin horrekin agian zer zaion bere amari ere, ez? Baina horrek etxeko egoera nola baldintzatzen du? Azkenean, ospitalian egonda, ezin zaitu ikutu, eta jazta, eta ikusten zaitu emobietik, eta listo, baina etxian, egun gutxi pasatu dira, eta ja denbora guztian daude ama, baina, eta igual, besarkatzen bazaitxut, eta gero dutxara baldin banua, olakoak, ez, eta esaten dit, ez, helduko da eguna, eta egungo gara danok elkarrekin, baina oraindik ezin da. Eta noiz etorriko da egun hori, aprilaren erdian, edo... Bederatzi, nire urtebetetzia. Urtebetetzea gainera? Bai, dana ospatuko dugu. Ez da zaila asmatzen zer egingo duzun orduan lehenengo gauza, ez? Bai, bueno, desiatzen egun altzia. Zer izan da zuretzat gogorrena prozesu honetan? Bakarrik egotia zaila da, baina... orain pentsatuta nola dauden ospitaletan danak binaka, medikamentuak oso gogorra dira eta gaizki pasatzen dezu. Ni kriston berakuekin ibili nintzen, kalenturia eman zidaten, granuak korputz guztitik, orduan, ni bakarrik egotia nire komuna ukitzia, nahi nuenian negar egitia, horretarako bakarrik egotia ondo dago. Eta momentu zaienak, aste bukaera horri eukinuan kriston berriz kalentura askokin hasi nintzen berriz, eta joia izan zen espektakularra, baina neuzkan hor Dos Angeles de la Guarda esaten da moduan bi erizain, amendik ez dakit, egongo naiz beraiekin, baina hori, nerekin egoten zian, naiz da, beraiek ezin zian denbora asko egon gure logeletan, baina olako egunetan, beraiek izaten zian, egoten zianak eta animuak ematen, eta baina gogorra izan da, eta gero etxera voltatzerakuan, oin pixkat, ansiedadiak inabil, pixkat, oin igual nahi ikusten benetan ze izan dan koronavirusa, eta zenbat jende hilan, eta hori pixkat, saia da eramatia, bai. Orduan esaten diguzu, ala ere, sintomak gora beratsua direla gaixotasunarenak, ez direla hasieran bakarrik agertzen, gero handik astebetera ere, berriz ere, gaixoaldiari okertu egin litekela, zure kasuan mentzatara... Baina esan izan pneumonian gaitxik, izan zian tratamentua izan zen, reakzioa egin zidan,
eta horregaitik egon nintzen gero beste aste bete baina pneumonia egisa da tratamentua ona dala, efektua egiten da bela koronavirusan kontra, baina berez oso gogorra da, eta bueno, gorputz bakoitza eramaten du bere erara, eta niriak ezaban soporta hainbeste gauza sartzia. Zure kasua zorionez sendatuta amaitu da, mentzauzkagu, eta hori erabat pozteko da, jakina, beste 250 lagun badauzkagu bintzate Euskal Herrian hori esan dutenak, esan ezin dutenak. Zuk zen mezu bidaliko zenioke jendeari, esan diguzu erizainekin eta oso eskerroneko zarela, esan diguzu orain antsietatea ere sumatzen duzula, konturatzen zarelako zen nolako gaixotasuna izan den, eta zuri tokatu gintzaizula zentzu honetan, ez? Baina zen mezu zabalduko zenuke, itxaropen mezu bat, zure kasua bintzat posteko moduko delako. Nik oin azkenengo egunetan nagusi asko ere urtetzen ari dira, eta nik uste dut tratamentua efektua eukitzen ari dela, eta nik uste dut jende geixen aurtengo dela. Egisa da, hildako kopuru hori pixkate bildurtzen da bela, baina nik uste dut normalki isadanak urtengo garala, eta jende asko eta asko etxian daudenak, eta ez dakizkigunak ez doula gehitzen, jende ondo daun jende horreri. Orduan, printzipioz mila animo guztiei, eta urtengo garala, eta helduko dala eguna normaltasunera bueltatzeko. Baina, Senper, oso txureruna daukazu, beraz, eutxi horri, eta hilaren beratziko partez, zorionak ere bai, hemen Euskal Telebistatik. Vale, mila esker. Agur, eskerrik asko. Agur. Beraz, testigantza bat, zuzen-zuzenean, eta, itxaropen pixkat ere zabaltzea komeni delako. Zenbaki latzak ematen ditu egunero, baina, badira, sendatutakoak ere, jakinak gehiago izango era sendatutakoak, gaixo daudenak eta bidean hildakoak baino, hori ere esan behar da. Besti horrek larritasunik entzen osasun krisi honi, baina behintzat mezu positiboa